Egun ondan hori, ontxe tokatzen dan tartian Indiari buruz hitz egingo dizuegu. Lau pertsonen artean itxeko eginan tarte hau, baina atzo azkenen orduan parte hartu behar zuten bi pertsonek ezin zutela parte hartu esan ziguten, da orduan nik eta Danobateko Jon Ander Mujikak ingo dizuegu tarte hau. Honekin esan nahi dizuet pixkatxo bat aldatu zaigula prestatuta geneukan formatua, baina bizun artean ingo dugun formatu hontan nik aurkezpen orokorra ingo dut, Euskarri bezala balio da bana, Indiari buruzkoa, eta aurkezpen hau batez ere bi zati txamanatuko dut. Lehenengoan alde ekonomikoari begiratuko diogu batez ere, eta lehenengo zati horren ondoren Jon Ander Mujikari Danobateko pertsona honi hitza emango diot, eta bere enpresaren zehaztasunak eta bizipenak kontatuko dizkigu, alde ekonomiko ontatikan. Eta bigarren aurkezpenan bigarren zatisa lotura gexokiko dau alde kulturalakin, alde linguistikoakin, eta nik Euskarri moduan ingo duten aurkezpen horren ondoren, Jon Anderri mango diot hitza eta berari galdetuko dizkiot gauza batzuk, pixkat bere bizipen pertsonalak kontatzeko, izan ere berak esperientzia desentekua daka Indian. Eta tartian bai aurkezpen haitzen gaudela, edo bat obestia hitz egiten ari dela, edo zein galdera badokazue, badakizue. Lasai asko galdetu eta erantzuten saiatuko gara. Bueno, lehenik eta behin, Indiari buruz hitz egiterako orduan definizio bat aurkitzen saiatu gera, eta gehien entzuten dan edo gehien komentatzen dan definizioa garapen bidean dagoen herrialde badala, esaten da. Ekonomikoki BRIC deitzen diran herrialde horietako bat dela, eta hori da alde ekonomikotikan begiratuta, hori da gehien entzuten dan definizioa, ezta? Garapen bidean dagoen herrialdea dela India. Baina garapen bidean dagoen herrialdea da India, ala hori baino gehiago da. Azalerari dagokionez datu itzela dauzka, ez? 3 milioi kilometro karratu baino gehiago, munduko 7. herrialderik handixena da, eta munduko azaleraren 2,4 hartzen dago. Baina biztanleen aldetikako datuei begiratuz, datuak are izugarrixagoa dira, ezta? 1.200 milioi pertsona baino gehiago bizi dira, eta munduko azalean 2,4 baldin bazian, munduko biztanleen 1,6 bizi dira Indian. Gainera urtero 1,1 hazkundea daukate, urtetik urtera jende gehiago bizi da herrialde horretan, eta horren ondorioz aurre ikusten da 2025 urterako Txinak baino biztanle gehiago edukiko dituela. Hazkunde horren arrazoi nagusietako bada gazte asko bizi dela, eta biztanleguan erdixa 25 urte 7ko jendia da. Beste datu oso esanguratsua da, hirietako biztanlegoa 131 dela, ez da datu txikia, baina azkenengo urteetan igoera nabarmen aukitzen ari dau, eta horrekin lotuta slam fenomenoa edo txabolismoan fenomenoa Indian oso entzunda, eta pelikulen gatxikan ere bai oso ezaguna dela, eragina handitza daka, ezta? 131 hirietan bizi baldin bada, 1990 urtean, hiri hoien erdixa slam bezala definitzen zen, alegia txabola bezala. Baina, klaro, gobernua horri aurre egiteko neurriak hartzen ari da, eta zifrak gaur egun handixak izan darren, oin dela 20 urtekoa, baina desente txikitza badia, eta hirietako eslamak, hirien 1,25, 1,35 bitartean daudela esaten da. 24 estatutan dago zatitxuta herrialdia, 24 estatuta 8 lurralde administratibo, 27 hirik daukate milioi bat biztanle baino gehiago, eta hiri nagusixenak hor agertzen dian adia. Lehenengo datua da hiriaren biztanlegoa, eta gero M baten agertzen dela metropoliaren datua edo area metropolitana esaten dena. Eta zerrenda horren arabera ikusten dugu Mumbai, leheno Bombay izan dela hiririk handixena,
ekialdian, mendebaldian dagoena, Delhi ondoren, hiriburua dana, eta ero Bangalore, Hyderabad, Chennai, Kalkuta horrek uste dituzuen horre danak. Ez dira gutxi, BRIC izateaz gain, edo garapen bidean dagoen herrialde garrantzitsu bat izateaz gain, hori baino gehiago dela esate duten pertsonak eta adituak, ez? Orduan hor jartzen dugu, BRIC ez ezik, superpotentzia ez ote dan, India, ez da? Hori aipatzen da. Kontrasteak oso nabarmena dira, baina superpotentzia moduan tratatu izateko datu batzuk badaude. Eta orain datu ekonomikoei begiratuko diet gehiago. Barne produktu gordinari dagokionez, munduko 10. ekonomiarik handiena da, eta 2012 urterako 108ko askondeakin gorantza nabarmen joan herrialde bada, ezta? Beste zonalde batzuetan ondo dakidun bezala askundeak 108 oso urrun dauz, eta azkenengo urteetan ukitzen ari dan askunde zifra handisekin, nabarmen goraka dijuan ekonomia eta herrialde bada, ezta? Bere barne produktu gordina, munduko barne produktu gordinaren 2,88 hartzen dau, baina noski oso alde nabarmena dau barne produktu gordina eta barne produktu gordina pertsonakoan artean. Izan ere, esan dugun bezala, pertsona pila bizi da, eta orduan munduko 10. ekonomiarik handixena dan bezala, per capita edo pertsonako munduko 128. ekonomia da bakarrik. Olako biztanleria handia eukita langabezia noski arazoa da, ia 10% langabezia dago barne produktu gordinaren igoera oso handia aukiarren, eta aktiboa dan jendearen azterketa egiterakoan oso nabarmena da nekazaritzaren pixua, ezta? Gaur egun langileen erdia nekazaria da, edo lehenengo zerbitzukoa da, baina hoiek bakarrikan barne produktu gordinaren 14% superatzen dute. Ez da datu garrantzitsua da. Eta bestalde, barne produktu gordinari behiratuta, industriak ia 30% superatzen du, eta zerbitzue, pixua handia daukate herrialde honetan, gero ikusiko dugun bezala, ia 60% pixua barne produktu gordinan. Baina horrekin lotutera bai oso datu esanguratsu bat, eta Indiako datu berezitako bada, eta bere gabeziaren seinalere bai, biztanle kopuru izugarri horren 1% bakarrikan ordaintzen du errentaren gaineko zerga edo IRPF-a, ezta? Oso datu esanguratsua zalantzari da. Pobrezia ere, garrantzitsua, zalantzari gabe, India aztertzerakoan, Indiako biztanleen 1% eguneko euro baten azpitxikako gastuekin bizi dela esaten da, eta datu hauekin guztiekin superpotentzia bai, superpotentzia izan daiteke, aukera ekonomiko itzela dauz, baina garapenaren indizeari begiratzen badiogu adibidez, 169 herrialdetatikan India 119 da. Eta estatuekiko azterketa bat eginez, hau da, aipatu ditudan 24 estatuetatikan, zeintzu dira barne produktu altuena daukatenak, eta bat besteen gainetikan nabarmentzen dela esan dezakegu, Maharashtra ditzen den estatua, Bombay eta Pune bertan kokatu dauden estatua da aberatsena esan dezagun, ekonomikoki indartsuena. Orduan, gure buruari galdetzen diogu, garapen bidean dagoen herrialde bada, superpotentzia bada, eta hirugarren galdera bat ere alde ekonomikotikan begiratzen gaudenean, Txina ote dan galdetzen dugu, badakigu India Txina ez dela, baina esan nahi dut konparazio asko egoten dira, eta askotan tentazio egoten da India Txinarekin konparatzeko. Antzekotasuna badauz, zalantzari gabe, handixa gainera, ezberdintasunak ere bai. Antzekotasun nabarmenenak nik uste alde batetik demografikoa diala, bi potentzia ikaragarri dira, daukaten
jende kopuru izugarri hori egatxikan. Horrekin lotuta energia aldetikan bai India eta bai Txina behar izugarri daukat, eta garapen handiagoa orduan eta beharra handiagoa, gozea beharra, eta era berean gabezia, noski euskaterako euren petrolio putzua, gazak eta bar, baina ere defizitarioa dira. Euren beharra herrialde barruan dagoena, baina asko handiagoa da. Eta horrekin lotuta era berean, kutsadura aldetikan garapen eta hazkunde basati eta itzel hauek kutsadura arazo larria sortzen ari dira bai Indian eta bai Txinan. Bertan aritzeko, kanpotarrentzako bertan aritzeko orduan, burokrazia ere bi herrialdeetan burokraziak nahiko antzekotasuna dauzka bi herrialdeetan, nahiko konplexua dira guretzako kanpotarrentzako bertako burokrazia sistemak. Eta bosgarren antzekotasun bezala, lan merkatu aldetikan, unibertsitate asko dauzen aldetikan, urtero formakuntza handiakin urtetzen dan belaunaldi asko da, eta orduan egia da momentu enten Indian batez ere beharrak eure dauzkaten jendea baino asko handiagoa diala, baina urtero gero eta jende gehiago dago trebatua eta edo zein ere mutan lanean aritzeko prestatuta dagoena. Antzekotasunak horrek, baina ezberdintasunei begiratzen badiegu, ezberdintasunak ere badaude, noski. Alde batetik gehienetan aipatzen den lengua gobernu mota da, ezta? Indiari buruz egiterakoan demokrazia badala goraipatzen da, ez? Hasieratik, da Txinako konparaketa honetan are gehiago goraipatzen da, hauteskunde daudelako, partidu ezberdina daudelako, eta bar. Txinan oraingoz ez da hori gertatzen, dakizun bezala partidu bakarra dago, eta partidu arek esartzen du lehen ministroa, eta beraz gobernu aldetikan diferentzia handia dauz. Jabetza pribatuan ere diferentzia handia da India eta Txina artean, da negozioak itxerak orduan ere igartzen da, ezta? Indian jabetza pribatua bere berezitasunekin ere bai, baina esan dezagun Europaren tankerako izan laikela, Txinan ez, hain asko aldatzen ari da hori, baina sistema komunista batetik etortzerakoan, sistema komunista bat izaterakoan, jabetza pribatua existitzen da, baina ezberdina da. Beste ezberdintasun handi bat azpiegiturena da. Txina oso modernotzat hartu dezakegun bezala, ez da hori Indiaren kasuan. Aurrera pausuak ematen saiatzen ari dira noski, baina hemendik juten dan pertsona batentzako, segitxuan igartzen da egiteko lan oso handia daukatela, errepidea txarra dialako, lekuatetik bestera mugitzeko zailtasunak oso handia dialako. Beste ezberdintasun oso nabarmen bat, eta gaurko mintegiakin lotura handia daukana, ingelesaren erabilera da. Indian errestasun handia dauz, eta gero aipatuko ditugu ze jende kopuru ezagutzen daban eta bar, baina kanpotik datorren antzako inglesa hor dago, eta errestasun handia da zalantzari gabe. Indian, Txinan markatu, ingelesa gora dixe, baina oraindik zentzu hortan diferentzia handia dago. Indiak abantaia handia eskaintzen dau, Txinarekin konparauta, hemendikan ara dijoan enpresa batentzako, eta inglesa komunikatzeko tresna nagusi bezala kontuan hartzen badugu, beste aukera batzuko nahi tezken noski. Bosgarren ezberdintasun oso garrantzitsu bat industria eta zerbitzuen artekoa da. Txinak industriari indar oso garrantzitsua eman dion neurrixan, Indiak ere bai, baina Indiaren industriaren garpena handia izan da ere, Txinarekin konparatuta txiki xamarrala esan daiteke, eta zerbitzuen alorrean alderantziz gertatzen da. Dando dakigu Indian zerbitzuek daukaten garrantzia, ezta? Eta azkena jarri dugun ezberdintasuna, kanpo proiektzioa da. Hontaz desente eztabaidatu daiteke, baina hor esan nahi genuna da Txina baldituela nolabiteko aspirazio handi eta indartzu batzuk, kanpoan aktore oso garrantzitsua izateko, eta horregatik mugitzen ari da indarra askorekin mundu osoan zehar,
eta Indiak noski daukan neurri eta tamainoakin bere planak eta ere baditu kanpoari begira, baina urrun dago Txinaren kanpoan izan nahi horretatik. Urrengo transparentzietan geixo lotuko naiz guriakin zerikusi zuzenagoa daukanakin, ez? Bueno, ez dut esan hasian AFM-etik nator, AFM makina herramienta ekoizleen elkartia da, eta orduan Indiarekin harreman oso handia daukagu, izugarri hasten ari da merkatu alako, ezta? Hauek Indiako makina herramientako merkatuan datua dira, azkenengo 6 urtetakoak, gorantza nahiko argia ikusten dozue. Mundu mailako konparazioa eginda Indiako datuak produkzio aldetikan, ikusten dugu India oraingoz ez dela oso herrialde garrantzitsua, badauka bere garrantzia noizki, makina herramienta ekoizle bezala, baina ez dago punta-puntan, ez da. Munduko ranking horretan, makina herramienta ekoizle handienen ranking horretan, 16. postuan agertzen da. 2011 urtean, 596 milioi dolar fabrikatuta, ez da. Ranking horretan atentzioa deitzen da oso nabarmen Txinaren kasuan, ez da. Azkenengo urtietan eukidaban gorakada itzela da, eta orduan gaur egun, ondala bizpahiru urtetatikan, makina herramienta ekoizlerik handixena da. Eskumako aldian, konparaketa txiki bat itxia nahi izan dugu, azken 20 eta azken 10 urtetako igoera konparatuz. India, Txina eta Alemaniako produkzio datuak hartuta orain dela 20 urte eta orain dela 10 urte, eta ikusten dugu Indian, adibidez, produkzioak gorakada bai eukidula, gorakada garrantzitsua da, ezta? 20 urtetan, ia 3 aldiz gehiago produzitzen du gaur egun, eta 10 urtetan 2,34 aldiz. Igoera garrantzitsua da, zelantzari gabe. Alemania bezalako erreferentzia nabarmentekin konparauta, Alemania baino gehiago igo da, baina noski, kontuan oki behar dugu, igoera eta sari garela, eta ez balio absolutu eta ez da, Alemanian fabrikantzen dena, Indian fabrikantzen dena, baino 15 aldiz gehiago da, gutxera, askoz gehiago. Eta Txina da kasu bat, aparte hartzeko moduko, ez da hor, ematen ari da produkzio igoera, latza da, ez da, konpara ezina, ez dauka, azkenengo urtean, ia 20 aldiz igo da, bere makina herramientako produkzioa da, datu beldurgarri bat izan leke, izugarria, nola hasi da. Importazio hori begiratzen badiogu, herrialde bakoitzak zenba makina herramienta importatzen dituan, Indiaren garrantzia, merkatu bezalako garrantzia, handia da. Produkzioan 16. handixena baldin bazan, importazio aldetikan munduko 4. importatzailerik handixena da. Alegia bertan saltzian nahi dugunentzako oso merkatu garrantzitsua. Indian gehien saltu duten herrialdeak diferentzia desentiakin gainera Alemania eta Japonia dira, baina gure enpresentzako adibidez, AFM-ko enpresentzako 2011 urtean India 4. merkaturik handixena izan zen, oso datu esanguratsua da. Eta iaz, 2011 urtean, ia 30 milioi euro saldu genitxun India. Eta azkenik, konsumoko datueri begiratzen badiegu, konsumoa da herrialde batek ekoizten dabana, gehi kanpotikan ekartzen dabana, kanpuan saltzen dabana, Indiak ere garrantzia oso handia daukala ikusten dugu, ezta? 6. postuan dago, eta azkenengo 20 eta 10 urteetan euneko 7 aldiz gehiago igo da konsumitzen dabana, eta 8 aldiz gehiago igo da konsumitzen dabana. Konsumoan datua makina herramientan oso garrantzitsua izaten da, aktibidade industrialan termometro oso bat izaten dela, ezta? Esan nahi dau, herri baten makina herramienta asko erosten badau, konsumitzen baldin badau, esan nahi dau, bertako industria indar askorekin lanean ari dela. Bertako industria makina herramientaren ezaugarritako bat dalako, industria klase guztieri saltzen dizkiela bere produktuak. Eta hemen ere konparaketa bat ditzen saiatu naiz, Indiaren kontsumo igoera oso garrantzitsua da, isa Txina dainakua, egisa hemen ere bai balio absolutuak hartzen baditugu portzentai igoera biharrian Txinak Indiari eta gainontzeko herrialde guztieri izugarrizko aldea ateratzen diela, izan ere Txinan 2011 urtean munduan konsumitzen den isa makinen erdisa konsumitu da, oso datu izugarria da, baina konparaketa honetan Txinak inda, Alemaniak inda, Espainiakin ere bai itxindan konparaketa oso esanguratsua da Espainiaren kasuan, ezta?
Espainiaren kasua. Izan ere, oin dela 20 urte eta oin dela 10 urte Espainian, orain baino makina erraminta gehiago konsumitzen da. Orduan, esan duten bezala, makina erramintaren konsumoa aktibidade industrialaren termometro oso bat eta oso zuzen baldin bada, kontuak atera, ez da, oin dela 20 urte orain baino makina erraminta bikoitza konsumitzen baldin bazan, arazo baten aurrean gaudela nabarmena. Eta estadistikekin bukatzeko, urrengo 10 urtetarako aurreikuspenak. Zenbat igoko litzateken makina erraminta konsumoa Indian, eta zenbat igoko litzateken makina erraminta produkzioa Indian. Eta hasi naiz esaten produkzio aldetikan, datuak oso indartsuak ez diala, urrengo 10 urtetarako proiektu horretan ikusten dugu, produkzioa parra urdina izan da, gero eta zati handixagoa hartzen diola konsumoari. Orduan horrek esan nahi digu importazioa bai oso garrantzitsua dela Indian, oso merkatu garrantzitsua dela, baina produkzioak indarra hartuko dela nabarmen, bertako produkzioak esan nahi dut. Nondik dator makina erraminta konsumoa? Makina erraminta diran, makinak egiteko makinak, sektore ezberdin askotan saltzen ditugu makinak Indian ere bai, baina saiatu naiz jartzen transparentzia honetan zonalde ekonomiko garrantzitsuenak eta bertako industria garrantzitsuena zeintzu diran, ezta? Alde batetik tren ekoizpena, pixua handia auki dagoen historikoki Indian, iparraldeko zonalde ezberdinetan kokatu dago, Mendebaldean, Bengalan, Delhitik gora, Haryana eta Uttar Pradesh zonaldetan, erdikaldean eta iparraldean ere bai autogintza oso garrantzitsua da, kanpoko enpresa asko jundia eta horren atzetikan automobilgintza sare oso handixak sortu dira. Eta hegoaldean ere zonalde industrial garrantzitsua dauz, Karnataka ditzen den estatuan, da Tamil Nadun, automobilintza batez ere, eta haize energia ere azkenengo urteetan indar desente hartzen ari da. Indiako makina erraminta ekoizle garrantzitsuenak, mapa horretan jarri ditu garrantzitsuena zeintzu diran, bai esango nuke fabrikazio aldetikan bi zonalde dauzela garrantzitsuenak, Pune, erdialdean, erdi mendebaldean dagoen hiri bat, Bombaitik gertu Pune, hor makina erraminta fabrikazio handi dago, eta hegoaldeko Bangalore izeneko hirian, bi hiri hauek izango dira ziurrenik makina erraminta ekoizle aldetikan garrantzitsuenak. Eta hortxe jarri ditut, bertako 10 Indiako ekoizle garrantzitsuena zeintzu diran, eta baten bat azpimarratzekotan, bi azpimarratuko, edo 3 azpimarratuko genitxuan. Aldetetik tal, dala Tata taldearen makina erraminta ekoizlea, eta Tata da Indiako industria talderik handiena, edo bigarren handiena. Izan ere Indian ere konglomeratu industrialak edo holdingak ere nahiko normalak izaten dira, eta enpresa erraldoiak aurkitzia ere nahiko arrunta izaten da India, eta tal da Tata erraldoi horren makina erramintako ekoizlea. Eta beste alde batetik Joti, Rajot hirian, Mendebaldian agertzen den ekoizle hori Joti, aipagarria da izan ere indala pare bat urte, Frantziako makina erraminta ekoizle handi bat erosin zaban, Uron deitzen den fresagora fabrikante bat, eta kaso esanguratsua. Ezaguna badia Txinan Europako enpresak eroste dituzten Txinako enpresa, baina Indian ere bi kaso daude, bada Joti, esan duten bezala, Frantziako Uron enpresa erosi zabala, eta bestia da BFV bikoitza, Bangaloren dagola, eta orain dela 5 bat hilabete, Alemaniako enpresa neko garrantzitsu bat erosin zaban, ere Matek enpresa fersabara fabrikantera erosin zaban. Transparentzia honetan jarri ditu kanpoko makina erraminta ekoizle garrantzitsuenak zeintzu diran, da Indian, horietatik Indian zeintzu dauden, hobeto esan, eta horra agertzen diran marka mundu mailan oso ezaguna dira, dena bai esan behar da, fabrikazio aldetikan Indiak ez daukala Txina daukan indarra, esan dezagun, ez da? Txinan asko dira
Europatik gara jundako ekoizleak bertan fabrikatzeko. Indian, hemen agertzen dira handi hauetatik bi bakarrik dira bertan ekoizpen fabrika euskatenak. Makino japonesa eta DMG Moriseiki aleman japonesa. Biek Bangalore irian euskate fabrikak euren makinakan egiteko. Eta hurrengo transparentzian berriz jarri ditugu gure makina erramenta ekoizleek bertan dauzkaten ekoizpen plantak. Aurreko transparentzian esan dut ez diala asko bertan planta euskaten da, baina esan nahi nun handi xenetatik ez diala asko, Makino eta DMG. Baina gure kasuan adibidez, Indian, Txinan bezain besteko ekoizpen planta dauzkagu. Eta AFM-ko bazkide dianetatik momentu honetan 7 ekoizpen planta dauzkagu Indian. Nueva Delhi inguruan Taire Segaina eta Ekin daude, Pune inguruan Dandobat eta Soaluze, Dandobat taldean, naiz eta honek aurretik bazukan beste proiektu bat, Jodan Derrekero esplikatuko digula, beste hiri baten. Bangalore irian Korta taldea dago eta Gamor ere bai, fabrikatzen, eta Coimbatore, aldean dagoen hiri baten Pinatxo, Huescako enpresa, eta Chenain, GH, Valentziako enpresa. 7 ekoizpen planta beraz, gure enpresen artean. Baina India oso merkatu garrantzitsua danez, ekoizpen plantez gain, banatzaileak eta bulego propioa dauzkaten gure enpresak ere beste hain badira, 30 inguru. Ez ditut danak esango, baina horra gartzen dira batzuk iparraldean, Delhin, Gujarat estatuan beste batzuk, Maharashtra, Bombay, Pune inguru horretan gehienek, 14, oso zonalde industriala lako noski, Bangaloren, 10, eta Tamil Nadun ego ekialdean beste 5. Bueno, eta datu horredanak esan da, eta Jonan Derren esperientzia ezagutu aurretikan, urrengo 2 transparentzietan, aipamena ingo dut, zeintzu dira makina erramenta ekoizle batentzako Indian saltzeko estrategia edo modu nagusiak. Lehengua eta ohikoena bai Indian eta bai munduan zehar, banatzaile bat sartzea, banatzaile batekin akordio batera iristia, zure produktuak arek Indian saldu ditzan. Eta banatzailean bilatzen den ezaugarri garrantzitsuenak, saltzaile sare bat izatea noski, eta salmenta ondorengo zerbitzua gure sektorean oso garrantzitsua dana. Bigarren estrategia daukera bat izango litzateke, bertako ekoizle batekin, akordio batera iztea. Bertako ekoizle batekin ez dut esan nahi derrigorrez bertan fabrikatzeko baizik, eta bertako ekoizleak bere fabrikazio propioakin, bere salmenta sarea aprobetxatuz, kanpoko produktu baten salmenta egitea, bai, hori ere, estrategia hori daukera hori nahiko arrunta izaten da. Eta 3. Estrategia, inbertsio zuzen bat itxia. Bai, bulego bat zabalduz, eta hor dauz aukera zehatz ezberdinak, edo bertako enpresa bat sortuz. Eta holako kasua baditugu, lehen aipatutako desento olako hasiran, joint venture deritzen da, edo euneko zure enpresa bat bertan zabalduz. Kasu hau, esan beharra dago, Indiako legedia bereziki komplexua dela, eta buruko mina askoren iturria izaten dela, ez da, ez legedi aldakorra, baina legedi oso komplexua eta komplikatua da, eta buruko mina asko ematen ditu. Eta, era berean, estrategiak horrek izan da, zailtasun handixena, merkatu hortan jarduteko zailtasun handixenak izan nahi dira, merkatuan anistasun hori, eta bigarren zati, aurkezpenan bigarren zati izan geixo biratuko diogu horri, baina merkatuan anistasun hori, ez da. 1.200 milioi pertsonako merkatu bat, hemendik anara juten bagera, eta India merkatu bakarra dala pentsatzen badugu, segurazki okerri biliko gara, ez da. Alako jende pila eta alako distantzia izugarrixekin, merkatu oso handixa da, eta merkatu oso handitza da, eta desberdintasun da dauz leku batetik bestea. Burokrazia lehen ere aipatu dut, bereziki komplexua, negoziazioak oso komplexua dira, letra txiki asko dago, estatua tartean sartuta egoten da askotan da operazio asko moteldu itzen ditu, eta oso burokrazia aldetik herrialde komplexua ere bai. Negoziaziorako komplexuetasun ere bai, indiarraren berezko izaera eta kultura, ezberdina da, gurearekiko, eta, guk ere gure komplexutasunak izango ditugu zalantzari gabe eurentzako ez, baina
baina txoke kultural oso handia dago, ez? Askotan Txina aipatzen da konplexutasun horren eredu nagusi bezala, eta bai, Txinan txoke kulturala itzela da, baina Indian ere ez da askoz txikiagoa. Eta gero laugarren zailtasun bat oso ohikoa eta oso nekeza gure enpresentzako, askotan Indiako enpresek garaiz ordaintzeko ohitura handiegirik ez daukate, eta alde hortatik ere buruko min desente eukitzen ditugu. Ez dakit galderari daukazue, no zehose gehiotan konkretatzen nahi baduzue, bestela, esan duten bezala, hau izango litzateke aurkezpenan lehenengo zatixa, eta bigarren zatixan aurretikan, hitza eman egin nioke Jonander Mujikari, bera Danobateko langilea, eta Danobatek Indian dokan proiektuakin zer ikusi zuzen dauk, eta bera pixka kontatuko dizkigu Danobatek Indian eman dituan urratsak. Bueno, kaixo, egunon danoi. Bueno, nik uste ez da hola datu askoz gehiago zaiteko ez gehitzeko, ez? Mikelek eman duen informazio danak inez, orduan, bueno, ni pixket nire kasue pixket da, hori. Ni pasan nitu, bueno, nire bikotiekin 2009 eta 2010 urtiek Indian, ez? Eta, bueno, han produzio planta bat martxan jarri genuen, ez? Momentu honetan martxan da ona. Eta, bueno, bere gora bera askokin, baina, bueno, nik uste bastante azkenien neko positibo erten dula, ez? Martxan da bare, eta bere funtzionamentun, eta, bueno, bere zailtasunekin, baina, bueno, aurra dihue. Bueno, pixket, haren zergatize igual, bueno, pixketa igual gu topo inginen, makina modelo konkreto batzuk, baina bere kosteatiken, baina, hori, trasladau berra sortu zikun, ez? Eta, bueno, erabak izan, Indian proiektu hori martxan jartzi, ez? Bueno, ez dakit hemen hor mapan Mikelek ez du marka, baina, bueno, komentau du nun jakiteati nun gauden kolokatzein de gure planta nun daun hor aurreko jarri. Bai, hau. Bueno, hemen bizket gu gaude grupo eta nama da bi gaustu hartzen dut planta da, eta grupo de bizketko zituaute maila praxiko eskatuen, eta bueno, hor kolokatzea zergatzea da, bueno, ez, sozio batekin junginen, eta, bueno, egizitzen, gauza asko erreztetu, ez? Sozio batekin jutiek Indiako proiektu baten, ez? Gero horren aparte, gu gauden herri horren izena da Indor. Indor da, izan laike, bastante ondo komunikaute daula, ez? Estrategikoki, bai, aeroportu bat dauke, Indiako hiriburu garrantzitsunekin, zein de dago, ez? Indiako hiriburu garrantzitsunekin ondo konexio hona dauzke, ez? Bai hegazkinez eta bai kaminoz, eta hori. Gero, Bombaire gutxi bera idea bat itxeko, kotxien gau bateko distantzia bat dago. Eta gero, hegazkinez, gutxi bera bai Delire eta bai Bombaire, 50 minutu, 55 minutu, Bombaintzat eta zuzenien, bertan, ez? Bertan hartzezu hegazkin bat, eta ez dela askotan entzuitzen dana, ez? India iritsi eta ondik gene igual, iristeko fabrika, igual Bombain hartu eta tren bat hartu behar, eta, Indiako trena, uste dano ikusiko zein ustela erabateago bestea, eta, aventura bada, ez? Egiz izan. Eta, gure kasuan bestako, arazo hori iztako, ez? Zuzenien, Bombaira jau, eta gero beste 50 minutuko egaldi horrekin, gure zan iristega, ez? Eta, ez dakit, alde hortatik, gora berak eta pixke komentatzeko, nik uste pixke atentzio bantzina ez, pixke Mikele komentatzen ze zailtasun, ez, gauzek ze kompromiso falta dauke behen, eta ez, hola ez. Eta nik uste pixke aitatzeko guk suerte euki genuen gauzek ondo intzien, ez da iba nola esan, guk esan urte bete batien, pentsau zanetiken planta hori martxan jartzea, urte bete baten martxan zaun, ez? Planta berri bat, konstruzio berri bat, eta produzio martxan genuen, ez? Orduan, bizket, harri-garrize da, ikustie, ez? Han ikusite, jendiekan eskabadorak eta hori,
ez da, badao, baina, bueno, askoz, hango eskonburuek eta moitzeko sistemak eta die, ez dakit, aukera aukidezun ikusteko, baina jendiek, pertsona behasek, otarra batzuk buruen jartzitu eta, bueno, eskonburue batetik bestea moitzen, ez? Orduan, ikustezu, kondizio hozetan ikusi nola lanak jeben, eta gero, gero olako plantak eta jartzei zela, ez planta hori bakarri, baizik, hango instalazio denak, hango normala da hori, ez? Hango zentro komertzialak eta dena, hola fabrikatzeiz, ez? Orduan, pizket, ez, harritzeko, ez? Ez, dauzketuen meditzukin, zehatuen, ez? Nola inlezkituen gauzek, ez? Pizket, hori aiatzeko da, ez? Eta ez dakit, beste dikola... Txinarekin alderatuta, Indiak ze abantaia auki ditazke dano batentzako? Txina berri ez dakit asko, baina, bueno, nik uste dara hizkuntza dara bat. Zea, ez? Zu, Indian aiatzea eta, bueno, ja, han kasta surtu hori aitute dituzue, bat baino goxok. Eta, bueno, nik izan lehike, kasta altukuek, da kasta bajokuek, eta gero kasta erdikuek daude, ez? Baina, bueno, kasta altuku esateana, ja, beste edukazio bat eukitze be, ingles maila bat eukitze be, bere behasen ikasketak eta ingles ez egiteko, orduan, area jutean bat, gu amendi jutean gau, atzerritar bat area jutean inglesa baldimaki, bueno, ez dauke inongo arazoi, hango eozeinekin ez, baizik eta, negozio mundunez, komunikatzeko, ez, zer proiektu martxan jartzeko, holako, bat. Nik uste desberdian handi bat hizkuntza dela, ez. Txinan askotan entzune, hori joan da, traductora zea batekin, ez, interprete batekin ibili behar, eta zea, da orduan, bueno, hori da, beste zea kentzezuna, ez. Eta, bueno, ez da, pizketu hori, izango zen, enpresakiko lotuteko, zea, ez, gero, esperientzi personala, pila bat, ez, imagina, bi urtien antzema gauze gertala izken, ez. Aurkezpenan bigarren zatixakin jarraituko dut orduan, da gero igual bigarren zati honen ondoren da dana bukatuta dagoenean, igual galderak orduan errezagoa sortzen dira, ez da, eta azkenean aldi ekonomikoa eta alde soziala eta hizkuntzen aldiak ere, lotura daukatela ikusiko dugu. Hizkuntzen aldetikan, Indian konstituzioan arabera bi dira hizkuntz ofizialak. India eta inglesa. Baina era berian, estatu azterketa eginaz, beste 22 hizkuntzak dauzkate ofizialtasuna. Hoien artean, zerrenda horretan jarri ditugu, hiztun kopuru gehien dauzkaten 22 hizkuntza ofizial horietatikan 7. Alde batetik bengali, deitzen dana, 230 milioi hiztun dituana, eta munduko 6. hizkuntzarek hitz eginena dana. 230 India makarrikan ez, izan ere, kanpoan dauzen Indiarretatikan, Indiako diasporatikan, zati garrantzitsu bat Bengala aldeko aira, Indiako iparreki aldeakoak, Kalkuta, Kolkata inguru hortakoak. Urrengua Telegu izango litzateke, 70 milioi hiztunekin, Marathi ondoren 78, Tamil 76, Gujarati 47, Punjabi 83 eta Urdu 71. Azkenengo bisa 83 eta 71ekin konturatuko zinatenez, aurreko ordena hiztun kopuruan araberakoa zen, eta horrek behian jarri ditut, 83 eta 71 horietatikan, zati dexente bat ez dalako Indian bertan bizi, ondoko herrialde baten baizik, Pakistanen ere Punjabi eta Urdu hizkuntzak hitz egiten dira. Datu bat jartzen dena, justu zenbat hizkuntza dauzen Indian, baina iturri ezberdinetan zifra ezberdina aipatzen zen, da ere nahiko bitxia, ezta? Baina, bueno, esan dezagun 100 hizkuntza dauzela. Ikusten dituan kopuruen arabera 180 eta 200 usten do diala zifrarik gertukuena.
ehundaka hizkuntza eta 1000 dialekto inguru. Bereizketa konplexu horrekin esan nahi dut, hizkuntzalariek ere zailtasun batzuk edukitzen dituztelako leku guztietan, baina kasu honetan oso nabarmen, zailtasun batzuk edukitzen dituzte hizkera bat dialekto bezala izendatzeko, ala hizkuntza bezala izendatzeko, berdintasun asko, antzekotasun asko hauzelako, baina leku guztietan gertatzen da hori, baina Indian itxuran ez bereziki komplexua, bereizketa hori txia, eta esaten da bereizketa batzuk arbitrario xamarra dirala, ez dirala oso kriterio sendoekin indakuak. Eta beste ezaugarri garrantzitsua ere bai, ahozko ohitura handia dagoela, eta literaturarik ez dauzkaten hizkuntzak ez diala gutxi, ahozko ohitura handia dagoelako. Datu berez eta bitxi geixo, adibidez, India barruan 14 alfabeto ezberdinetan idazten da. Hainbeste hizkuntza dauz, baina alfabeto bakarra ez 14 alfabeto dauz. Ezagunen eta edatuena da Devanagari deitzen dana, baina 14 ezberdin dauz. Eta beste datu bitxi bat ere bai, badauz hizkuntza berdinak, alfabeto ezberdinak erabiltzea, osea, hizkuntza berdina da, ahozko komunikazioan berdina esaten ari gera, baina idazterak orduan batzuk idazten da alfabeto baten, eta beste batzuk beste alfabeto baten, datu bitxia iruditu zaitintzat. Bueno, naiz eta Europan ebidez erolako kasua, adibidez, Serbian eta Kroazian, bertako hizkuntza oinartez serbo-kroaziarra deitzen zena, kroaziarrek alfabeto latinoan idazte zuten, da serbiarrek alfabeto zirilikoan, baina, bueno, Indian kasu asko mendira, hori gertatzen zaiena. Eta funtzian, laburbiltze aldera, hizkuntza eta dialekto pila bat, baina horredan laburbildu ditzazkegu lau familia hizkuntzetan. Mapa hontan agertzen dian bezala. Nagusixena, diferentzia handi xamarrakin, indo-europearrak, osea, Europan hitz egiten dian familia berdin hortakoak. Hain zuzen ere, indo-iraniarrak dira, baina horre dira kopuraletikan gehienak. Mapa hortan horiz margotuta dauzenak. India, Bengalia, Marathi, Gujarati, hor garrantzitsuenak horre dira, aipatu ditut batzuk. Eta gero oso deigarria ere bai, bigarren familia oso indartsua dagoela. Alegia, India bitan banatzen duna esan dezakeguna, eta da, urdinez margotuta dauzen familiekoak, famili dravidikoa deitzen dianak, herrialdean hegoaldia hartzen dabenak, eta horrerek, oin aipatuko ditut, gauza berezi batzuk badauz, eta horren barruan hizkuntza garrantzitsuenak Telegu eta Tamil dira, hegoaldeko Tamil Nadu eta Andhra Pradesh provintzia indartsuetan hitz egiten dianak, eta Karnataka, Bangalore leheno asko aipatu dugu makina erramenta inguruan, horrere hizkuntza dravidikoak dira nagusi, ez indo-europarrak. Bi horrek familia nagusia beraz, eta gero 3. eta 4. familia batzu daude, alde batetikan txino-tibetarrak, mapan berdez agertzen dianak, ekialdean, Txina eta Tibetekin muga itzen daben inguru horietan, horko hizkuntzanak beste 3. familia batekoa dira. Eta 4. familia bat, ez dakit ondo igartzen da, baina hor Bengali eta hori artean marroiz margotuta dagoela, hori da familia austroasiarra deitzen dana, eta beste haidiak dituan hizkuntza dira jemerra, adibidez, Kambodian hitz egiten dana. Orduan, hizkuntza nagusienak horrek, baina aipamen merezi dabenak, daukaten garrantziagatikan, erabileragatikan, India, inglesa, eta hor tituluan jarri dugu, hizkuntzen arabera sortutako estatuak. Indiak isa 500 milioi hiztun ditu, eta Indiako biztanleen 140 inguru hartzen dago. Honekin munduko 3. hizkuntzarik hitz eginena da, txinera, ingelesa, eta txinera eta ingelesan atzetikan, da espainolaren aurretikan. Baina, historikoki, eta oso berezia da,
Indiako independentzia momentu eta 1940 inguru horietan, India osoko hizkuntza izateko mugimendu politiko indartsuak egon ziren, baina mapan ikusi dugun eta urdinez margotuta zagon inguru horretako estatuek eragozpen handiak jarri zizkioten momentu hortan India osoko hizkuntza izateko. Orduan oso edatu dago, jende asko egiten da noski, baina ez da India osoko hizkuntza. Indiako zati oso handi bateko hizkuntza da, baina ez da India osoko hizkuntza. Eta orduan hegoaldeko estatu horiek freno dexente jarri zioten India osotikan edatzeko hizkuntza horri. Hizkuntzen arabera sortutako estatua badaude, bai, orduan hegoaldeko estatu horrek Tamil Nadu buru zegola, oposizio dexente bat inzun hori ala izateko, eta orduan Indiako independentzia 1947 urtean estatuen araberako hizkuntzen araberako estatu dexente sortu zidan, ez? Eta ez hori bakarrik baizik eta ingelesaren ofizialtzea ekarri zuen. Aurretikan badakigu ingelesa bertan egoterakoan bere eragina nabarisa zala, baina independentzia mugimendu hauetan Indiari frenoa jarri ziotenez, izan zen ingelesa ofizial egiteko arrazoi handixenetariko bat. Vale. Azkarro hitz egiteko esan diate konteatu zeaten ez. Datu aipagarri bada eta garrantzitsua, ofizialtasunik ez dauzkaten hizkuntzak zuzenean bigarren mailako hizkuntza dirala oso nabarmena da. Eskubide aldetik eta alde oso handia omen dago hizkuntza ofiziala esan, lehen esan ditugu 24 edo ez izan. Naiz eta konstituzioan 29. artikulua jaso eta alde guztie berain hezkuntza, alfabeto edo kultura mantentzeko eskubidea izan. Hori konstituzioa jasotzen dago, baina realitateak esaten dago diferentzia handia dagoela. Eleaniztasunare hainbeste hizkuntza nasketa onda, bertako fenomeno propioa da, ezta? Bost indiarretetikan bat eleanitza dela esaten da. Barne migrazioa oso handia da, industrialki ematen ari da mugimendu guztietatik, hiri batetik bestera mugitzen den jende kopurua handia da, eta horrek hizkuntza komunitate ezberdina sortzen ditu noski. Eta ingelesaren ezaguera oso kuriosoa Tamil Nadu izan zala oposizio gehien inziona Indiari, Tamil Nadu da estatu bat, oposizio gehien inziona India estatu guztian edatzeko eta ingelesa sustatzeko erraztasunak eman zituena, baina zuzen ere estatu hortan da ingelesa ezagutza bajuena dagoen estatua. Eta gero, legeak ere jasotzen ditu 3 hizkuntza irakasteko legediak eta bultzadak badudela, eta hor lege aldetikan jasota gauza ezberdinak, naiz eta errealitatea behar bada ez izan olakua. Eta azkenik, India esan dut, hizkuntzen arabera sortutako estatuak, eleaniztasuna eta ingelesa. Ingelesa izaten da gobernuaren hizkuntza estatu ezberdinekin. Eta gobernuak ingelesa erabiltzen dau, India erabiltzen ez daban kasuetan. Orduan, gobernuak erabiltzen ditu bai India eta bai ingelesa. Lehen esan dugun bezala, kanpo merkataritzarako giltza da, eta India erakargarri itxen daban ezaugarrietako zalantzari gabe, bertako ingelesaren ezagutza da. Naiz eta ezagutzaren inguruko datuak ez diran oso altuak ere, nik adibidez pentsatzen daban altuak izango ziala, baina esaten danez bertako biztanleen 5% eta 10% artean hitz egiten du ingelesa. Asko da, 1.200 milioiren 10% 120 milioi pertsona dira, baina gehiago zala pentsatu zitzeken. Eta ingelesakin lotuta bai da garrantzitsua esatea ere, ospea sortzen duen zerbait badela, eta hori frogatuta dago, ezta? Unibertsitateen nagusien hizkuntza ingelesa da, prentsa hizkuntza askotan dago noski, baina prentsa prestigiosuena esan dezagun ingeles ez dago, eta kultura ekoizpena, zientzia ekoizpena nagusiki ingeles ez dagoten da. Hau eskarrago pasatukoet. Hizkuntzen aldetikan anistasun izugarri ikusi baldin badugu, erlijio aldetikan dagoen ezberdintasuna ere aparta da, ezta? Hala ere, homogenitate asko handiagoa da hizkuntzetan baino. Ze India ikusi 140 hitz egiten dula, baina hinduismoa adibidez, erlijio aldetikan hindua dela 140 horren bikoitza. 10-8 hindua da, oso datu
oso datu indartsua. Estatu gehienetan nagusi da, osea ez dago salbuespena badago, baina estatu gehienetan bertako biztanleen zatia handixenak erlijio hori dauka, hinduismoa. Bigarren erlijiorik handiena islama da, eta hau bai da pixka tentsio sortzailerik handixena, historikoki izan da, Pakistan eta Bangladesh tentsio hiegatik sortu zialako, baina eta gaur egun ere Pakistanekin da Katximira inguruan dauzen zailtasun batzuk erlijioekin lotuta dauz, eta aipagarriaren munduko hirugarren islandar komunitaterik handixena Indian dagoela. Indonesia da handixena, musulmana diralako, Pakistan bigarrena eta India, naiz eta biztanleen 13% bakarrik izan musulmana, munduko hirugarren islandar komunitaterik handixena dago Indian. Kristautasuna, kristaua dira 2%, Sigismoa, Sig diranak oso komunitate berezia, turbantak ibiltzen dianak, identifikatzeko erraxa dianak, ez dira bertako biztanlegoaren 2% ez dira iristen, baina historikoki garrantzia handia eduki dute, eta leheno esan badet hizkuntzen arabera sortutako estatua badaudela, erlijioen arabera sortutako estatua ere badago Punjab dana, eta hor gehiengoa Sija da, eta eura bultzatu zuten estatu horren sorrera. Eta azkenik budismoa eta jainismoa, beste bi erlijio txikiago. Hau da mapa bat, ez dira agertzen bertako bi erlijio nagusienak, hinduismoa eta islama esan detelako herrialde guztitikan barraiatuta daudela, eta mapa honetan jarri nahi izan duguna da, lau txikiagoa diran lau erlijio horrek nundikan dauden kokatuta. Eta kristautasun adibidez, ikusten dugu kokatuta gola hegoaldeko estatu batzuetan, hor estatu egin 5% eta 9% bitartean kristaua da, eta ipar ekialdeko estatu batzuetan ere bai. Eta nire aldetik bukatzeko eta kulturako ezaugarri nagusiak hizkuntzak erlijioak, eta ezin aipatu gabe utzi kasten asuntua, Indiako berezitasunik handiena eta edatuena dala esango naban. Erlijioak pixu izugarria dauka, hizkuntzetan aniztasun itzela dago, baina kasta dira ziurraski bertako ezaugarririk handixena eta nabarmenena. Beraien indarra murrizteko konpromesuak eta politika batzu badauz gobernua atletika, nolabaiteko lotza ematen dielako kanpoari begira euren gizartea hola antolatuta gotea, baina egia da politika horrek ahul xamarra diranak, eta ez daukatenak efektu edo eragin oso handirik. 1990ko konstituzioak kasta sistema debekatu eta banin, baina kasta horietako klase bakuena, uki ezintasunena, bai esan zaban debekatuta dagoela. Hori legea jaso zaban, baina realitatean ez da hori gertatzen. Legeak ere jaso zaban, estatuak ez du hiritarren arteko erlijio, arraza, kasta, genero edo jailekuaren araberako ezberdintasunek egingo. Hori gauza bada legea jasotzen dagoena, eta noski balio du, eta baliagarri izango da zalantzarik gabe, baina realitatea oraindik tamalez nahiko urrun dago hortatikan. Eta gero kuota sistema batzu dauz, kasu batzuetan lanpostuak kuota sistema batzuen bidez banatzen dira. Kastak dira lau kasta gehi kasta sistema hortatikan kanpo dagoen 5. kasta bat, baina ez da 5. kasta kontuan hartzen, izan ere sistematik kanpo dagoela esaten da. Elizarekin lotura daukaten kasta, guda eta boterakin lotura daukatenak, artizautza eta merkataritzakin lotura daukana, eta nekazarien kasta dira lau horiek, eta aparte dagona dalit deitzen dana, edo uki ezinen kasta, lan zikinenak itxera bideratuta egon nahi dana, eta biztanlegoaren 18% hartzen da bana. Eta lehen esaneten bezala, diskriminazio positiboko neurri batzuk hartzen ari dira, baina bueno, bide luzea da hori egia esan. Eta kasten ezaugarri nagusia dira, erentzia askoa diala, zure gurasoa ziana zu ere izango zera, kasta hortakoa, endogamikoa dala, ezin zehala hortik anurten, kasta ezberdin arteko eskontzak ez daudelako onartuta, eta oso sistema jerarkikoa dela, goikoak agintzen du bekoarekiko. Eta bukatzeko alde hontatikan, bai, erlijioen gainetikan, lehen esan bezala, erlijioa baino indar gehitxo dauka kasten asuntu honek izan ere, adibidez, esan dugu leheno, kristauak Indian 2% diala,
baina kristau izatean ezaugarrien gainetik handago, zure kasta ezaugarria izan ere, Indian kristau dianen erdixa uki ezina dira, eta suporatzen da, kaste sistema hau kristautasunekin ez daukala zer ikusirik, ez da? Ze kristautasunak ez dau jendea bereizten bere egoeragatik, baina Indian bai, Indian lehengo kasta badaukazu, eta uki ezina baldin mazera, ematen du ezin zerala kristaua izan, baina bai, ez da bezala, kristauen erdia dalit kasta ontakoa dira. Eta, bueno, aurkezpena hau zan, alde ekonomikoa, alde kulturala, eta oin Jonan derri berriro hitza eman enion, leheno esan daban berdina, baina gehiago ikuspegi pertsonaletikan, hizkuntza ikuspegitikan bere iritzia eta bizipen motz bat kontatzeko. Bueno, hizkuntzak egin lotute, nik uste area jotean pertsona bateko, India, ikusi dugu bezala hor grafikatan, India dara, hizkuntzarik garrantzitsuna, ez? Eta, nik gomendio bezala ipiniko nuke pertsona batara zain ezkeo, denbora luze bat egotea nahiko baluke, egoteko asmotan baldin mago, ikasteko gutxi iniz behintzet, hori ez, azoka juteko, berdura gerozteko, eta maila hortan behintzet derrigorrezko dela, ez? Zatik, eguneko 10 hori inglesa dakina, negoziotako eta hori ondo da, baina gero, eguneroko bizitza emateko, azokako berdurak eta frutak eta erosteko berdala, ez? Orduan, zenbakiak eta izen konkreto batzuk, eta eskerrea, eskubirak, horarik, hitz baziko ikisien berdila han zehateko, ez? Han mugitzeko. Gero, enpresane, azken finen, kasta asunto hori enpresan eta kalien ikusi egitea, ez? Kasta asunto hori da azken finen, bizkete edukazioekin lotute dago, ez? Inglesez daki bena, normalien izateiz, kasta nivel batetik orakuek eta nivel batetik berakuek, beste kasta bajukuek, otzetxe, hori ikusi duen, desberdinek, ez? Orduan, pixket danak nahi baldima harreman bat zehain, harreman bat nahi baldima, pixket jakinin berrezu, ez? Hizkuntza aldetiken da zaiten defenditzen, ez? Danak errelazionatzeko gai izaten, ez? Bestela oso limitatek egitzea, jote emat zeure hizkuntzakin eta zea, da beti berrezuko bat emat, eozer komunikatzeko bat emati, ez? Orduan, hori, gomendio bezala, bertako hizkuntza ikastia. Zu bizi zinan irixan, bertako hizkuntza nagusiena zein zan, eta enpresa barruan langileen arteko komunikazio hizkuntza zein izate zen? Bertako indi zeite zen, kalien bastardanetan da indi zeite zen. Gero igual, depende ze, denda konkretu batzuko, depende ze lekutan dauden zein de, zentro komertzialak eta hemen gutxi bezalako edia, ez? Eta orduan ikustean, dendako kartelak eta hola dana inglesez ikustezan, ez? Orduan pixket ikustea daudela, bideraute denda klase hori, jende kasta konkretu batea, ez? Jote bat demazia beste azoka, bertako azoka alde zahar batea, han ikustea berriz dendak eta hola dana daudela letra zehaien, ez? Indiz idatzile eta inglesez apenas ikustezu bat izpada, hori ez? Daolako, zonak daudelako bideraute jende kasta konkretu bat zuntzat, ez? Eta Indiatik bidaiatzerako orduan, igarri dozu ingelesak itxoitz egiten diran lekuak, India ulerten ez daben lekuak. Bai, ni tokauzat jutie egualdea, Indiako egualdea, Bangalore, da Goan, da zona horretan ibiliten hau, eta han beste hizkuntza bat zehatzen. Danak, zehatzen, nire esperientziz danak itxetxe zeben indiz, baino, karratakako zona horretan, danak itxetxe zeben indiz, baino behasen hizkuntza, ama hizkuntza beste bat zan, ez? Hori. Bai, izan. Gerturatu mesedez, oso da. Indiak idatziz estatuz du.
Esan nahi dut, dokumentazioetan eta erabiltzen da, edo... Bai, ibiltzen da. Normalien, lehen osan dauna, ez igual, depende ze dendatako fakturak eta holako gozek, depende ze lekutan indiz eitxeiz, hola. Baina enpresa mailako faktura batzuk eta ja prestatu behar dizen, normalien ja inglesez eitxeiz. Eta zuek ze politika damakizue, esan nahi dut, fakturazio eta dokumentazioetan eta euskarak ze estatus dauka edo zer agertzen da edo ez da edo... Euskaraz? Bai. Ez da osain. Han bertan mugitzeko dana inglesez da, eta gero gaina problema hundi izatea aduanatan. Aduanatako da oso problema hundi izatea, eta erderaz tokau izen dago, euskeraz igual detaile emateo tokatzie, eta gelditu jizue. Ezin da, aduanatatik egin da ezin da pasau, zer importazio-esportazio gaietan ezin da, gelditu jizue, eta gaina inglesez izen behar dula, eta oso detaile hauta, eta dana, osea, que... Orduan, elebitasuna ez da onartzen? Alde hortatik ez, fakturazio alde hortatik da ez. Ez dakitena da, indiz faktura batzuk, faktura internazional batzuk, indiz onartuko izeno ez dakit. Edo elebiz, esan nahi dut. Indiz eta inglesez, edo? Elebiz nik uste onartuko litzekela. Bai? Bai, piztatzet. Inglesez da hon bitartien, da nik uste. Baina, izatezuk, problema asko eukiditio, beste hizkuntza baten erderaz daudelako, euskeraz, baita igual detaile batzuk ez, gure materialak eta hola, askotan, ohituraz, euskeraz zaiteu, eta gero, iritsi danien faktura aduana, hango poliziak ikusteu, eta hau ez da pasatzen amendik, ez? Zergatik, igual, behar zen dugu berriz faktura dena prestatu, hango poliziarek ulertzeko moruen, Eta elebiz ere litzake onartuko. Esan nahi, euskera eta inglesaz, irizpide normalizatzaile batzu jarri eta ez luke pasorik izango? Ez dakit. Hango tema burokrazia bastante zea da. Komplexua da. Bai. Oso denbora zuen da ditze nun dagoen fallo bat bilatzen, gero, eskupeguek eta holako asko ematea. Orduan, nahikoa da euskeraz idaztea zerbait, igual materiale hori pasatzen nahi dan hori, faktura horren bitartez, igual gelditu inleike eta eskubeko bat eskatu ez. Hango zea hola da, realidade pizketu hola da ez. Klar, mi esker. Beste norbaitek, galderarik egin nahi du? Bai, Anaje. Han planta bat daukazuela, planta bat, ero batzuk ez dakit berandutxo jaunez, eta behar bat baino gehiago izango dozue, planten garapenean, eta personaia lanian jartzen dituzunen, personen garapenak lortzen dago nolabaitean bertako kasta sisteman aldaketarik sortzen? Oso zaie da. Kastan asuntot, behasek daude oso estrukturatu daude, ez da? Indizuen artien, ikustea behasen artien asko desprezio askore ikustea behasen artien, indizuen artien, ez? Orduan, ikusteiz batia alkarren artiene, zu kasta hortakuzea eta zu gortik ezin dizu garau, ez? Olako egoerak eta ikusteiz behasen artien bat izpetez. Gu berez beste kultura baten junga eta gu erakustea eta ez beti garapen hori lortzeko asmukin, ez? Beti pertsona garatzeko bide bat lortu nahi, ez? Hizkuntza bat inglesez ez dakin bati, inglesez klase batzuk antolatu o kursio batzuk zaiteko, ez orduan pertsonan garatzeko za batzuk eiteiz. Asmoak eta badaude, eoteiz, vamos. Eta tokian tokiko hizkuntza erabiltzearen planteamentua, nolabaitean badaukat, zuek izan dozuen esperientzian eta kasta desberdinetako jentia izan da plantetan, egin jozue aleginen bat, bide hori urratu dozue, bakarrik saiatu zarete inglesarekin? Pertsonalki? Ez, gu nindaten ere bikotiek indiz. Tailerrean, barkatu. Bai, kanpoan asaldu dozu merkatura joateko eta hori bai, baina lan hizkuntzari dagokionez eta enpresari dagokionez. Indiz saiatzeaz.
Bai, enpresa barroko mailan anitzen hitzeien. Bai. Hori, pitin bat garatu dezakezu, bueno, nola batean, nolako garapena izan da behin jentiak, eta puixka bat hizkuntza hori erabilitaz eren arreria nolakoa izan dan? Bai, pitin bat... Garapena zeetan, ingelera zaitio gauzak erakusteko... Pertsonak nola batean lana egiteko modua, zuek saltu egindo zuenean indiz egitera ero azaltzera, hor nabaritu dozu eron aldetik beste harrera bat, ero beste gogo bat? Ez dut uste, ez dago edola, ez nuke esperientziola zerik ez nuke egiko. Behasek igual geixo aspiratze inglesez egitea, indira bueltatzea baino, ez? Bai, ikustena da, guzuk igual egiten mazu esaldi bat indiz esatexo zu be eta zaiteala, ez? Oso, ostra, ikusi, atzerritarra indiz ari da, ez? Da, askotan igual esaldi bat egizu eta behak erantzute izu, kriston porruzta da, hori ez, pentsatzeulako ja indiz egizula, ez? Hortu nuzea, baina behasen asmue da, igual, objektibo bezala igual inglesez ikistea gixo zaitezate azkenien, behasek aspiratze pixka kasta alture pasatzeko asmo bat gehiago ukitze, ez? Bekue gezkixo tratatzen txue, goikue, baina ez, goikue beti gorapen batekin bezala itetxe, ez? Bai, prestigio hizkuntza, ez? Esan nahi dozu. Mila eskerren. Bai, eskertezko. Besterik? Horta gutziko dugu. Bueno, eskerrik asko bikote. Pixkat atzeratu gera, orduan, emango diogu 20 minutu atsedenari, eta gogoratze izuet, Makelsa enpresakoak etorri diela bere kopia gailuakin irakusteko nola oin dela 2 urte etorri zian mintegira saldu ziguten proiektu bat hasi ziela, eta ipini zitzuela driverrak euskeraz eta pantailak eta ekakin hasi ziela garatzen konika minolta makinak. Orduan, orain ekarri dibe makineia erabate osatuta proiektua, martxan dago, displaya dauka euskeraz, eta gonbidatzen zaitzuen nahi badozue, saltzeatzeko pixkat, begiratzeko, galderak eitzeko, eta hola isen. Eskerrik asko eta gero arte.